Zer dago afaltzeko? Galdetzaileak. Kaixo eta ongi etorri. Gaur galderen bidez informazioa eskatu eta emango duzu, eta proposamenak egingo dituzu. Zer ikasiko dugu? Gaur galderak egiten ikasiko dugu. Ados? Hasiko gara? Ez da bat ere zaila. Ikusiko duzu. Bideo honetan lidek zer afalduko duten galdetu eta proposamenak egingo dizkio bere aitari. Zer dago afaltzeko? Oraindik ezer ez. Zer nahi duzu? Nik aukeratuko dut? Bai, gaur bakarrik, Ea, patata tortilla. Ados? Galdera hauek egin dituzte Lidek eta Xabierrek. Zer nahi duzu? Esaldi honetan, zer galdetzailea eta nahi izan aditza erabili ditu. Bigarren esaldia hau izan da. Nik aukeratuko dut afaria? Galdera honetan ez dago galdetzailerik. Eta honelako galderak egiteko, baiezko eta ezezko esaldiak galdera bihurtzen ditugu. Baiezko esaldietan egitura hau da. Izen ordaina, aditza eta izena. Ezezko esaldietan hau da egitura. Ez, aditz laguntzailea duzu, izena, pizza eta aditz nagusia nahi. Ez duzu pizza nahi? Proposamena onartzeko esapideak hauek ditugu. Ados? Ederto? Ederki? Konforme? Primeran? Ongi? Eta proposamena baztertzeko hauek adibidez. Ez da pentsatu ere. Bai zera? Lagundu esaldiak osatzen. Aukeratu galdetzailea. Zer nahi duzu, ala non nahi duzu? Zer nahi duzu? Non afalduko dugu, ala nor afalduko dugu? Non afalduko dugu. Orain, lagun bati egingo diozun proposamena osatu. Ez duzu pizza nahi? Azkenik, zer erantzun dio Xabierrek Lideri? Nik aukeratuko dut? Bai? Ados? Hauek dira informazioa eskatu eta emateko eta proposamenak egiteko baliabideak. Galdetzailearekin osatzen diren galderak. Bai eta ez erantzuna eskatzen duten galderak. Proposamena onartzeko esapide hauek ditugu. Eta proposamena baztertzeko esapideak hauek. Segi aurrera. Laster arte!